Kaferik hartzen duzu? Etxetikan kanpo, ez dut asko hartzen. Oin hasi naiz gehiago hartzen. Ba, nahi dozuela, ez dozu. Bai, hartuko, Eta entrenatzeko eta erabiltzen duzu ondo etxeko kafeak edo? Entrenatzeko eta etxeku hartzet. Bai. Etxekoa, bai. Etxetikan kanpoa... Ze fuerteagia dalako igual kanpokoa edo? Bai, altera ditena. Azte hontan hartu nun kafeinako gel bat, eta bi egunean naiz, hola. Loriken barik. Ez, bueno, altera, antzemate jot, bai. Korrikalaria zara, baina bizi guztizan indozu korrika edo zelan hasi zinen korrika? Ba, ni korrika hasi nintzen, ama izan nintzen, Aurreneko semiak... Ama izan zinen, oindala? Ba, nire semiakoen 13 inberri ditu, ba, handikan, ba, 12 urte terdi, hola, ba, 6 hilabete hola hasi nintzen. Eta zelan? Esan duen, ba, korrika nahi duten, kirolen bihar dut, edo... Ba, esan nun, zara, hemen zeo zein berra do, 25 kilo hartu nituen. Aurtenaldian. Eta botadarra zeon, zeo zein berra zeon, eta... Denbora askorezte kasu, korrikaitiak, denbora gutxin, emaitza o rendimiento gehien amate izuna, pixka zaindu nahi badezu. Hasi nintzen asfaltuan korrika. Eta kasualidades, orduan. Nork esango dutzu nindala, urte batzuk, irabazi berri daukasun txapelketa hori irabaziko zen duenik? Bai, izan zen, holaxe, lehenguzu batekin hitz egiten, eta esan zen, bida, ni txapelketa eta puntatzen ez, karrereta eta pila eta mintia gotea, eta ala motibatu ite zaitu, eta esan nuen, guazen bilok. Eta, bueno, guztua. Eta nola bukatu duzu, asfaltotik mendian? Hori jone izan zen lasterketa bat, eta nik ikusten nuen, urtero anteolatzen da, garai baten oin motxago izatea, baina leheno garai baten 21 kilometro zian da, nik hori ikusten nuen, ez da oinez, ez detin hori, baina, esan nuen, venga, apuntatu ingo nahi. Eta, prestatuko naiz, da 2 hilabetetan nola prestatu nintzen, eta, gustatu zitzaian pila bat. Eta, animatu nintzen gero, eta, handikan beste batea. Eta oin bitu. Eta oin nontxe, olexe. Zein da igual kilometro gehien egin dozu zen karrera? Kilometro gehiena Tenerifen, 105 gaua. Zenbat ordu egin zen duzan? Ba, gau esazten da, eta ez goatzen egin esateko, ez tekit 15 ordu hola. 15 ordu korrika baina. Bai, ez da dana korrika deiten, Gero, bitarten, altzasuko bat ezautzezu. Gero beste bat, berriketa, tramo baten behakin zuaz. Beste tramo baten, venga, segizu, ni okorro ni joa da. Gero ikusiko zaitu, eta, azkenen, abentura bada. Berriketa egiteko denbora eta ikutzen da? Hombre, 15 urtetan. Baina, korrikatza hotzela, zeni oinez noila justo. Bueno, baina korrikatza zuaz. Ez da ritmo... Hola, azkarra, oain karrera motxo hauek bezala, bai, hor lasaiagoz. Eta gelditzea zehabitu ahi ementutan, eta itzeitezu jendiakin, eta beste... Hor lagunak etxen dozuz? Herreri etxen zauzela lagunak? Lagunak ez tekien, baina ezaunak bai bintzat. Eta gero bukaeran, eta gaina, herritik kanpo, euskaldun bat ikustia, hori, joer. Claro, emoten da, Bai. Eta beste kirolik egin izan dozuzuk, hori jotarra izan da, igual, arraunabe, Txikitan, eskubaloia igeriketa, eta gero, nola ez? Arrauna, hori jokua izan da. Arraunean behibili izan zara orduan. Ibili nintzen, aurki mugikorren, gazte garaietan, ibili nintzen. Arrauna aipatu dugu, eta argazki bat ekarri dozu, zuretzako oso berezia dana. Ikusiko dugu argazki hori, nortzuk tira, hori ez da oingo argazki bat, argazki horrek urte asko daukoz. Bai, eta koloretan do, eta polita da. Oso polita da. Zergatik argazki hau aukeratu? Niretzako oso espeziala da, hor pixkat, esango genuke, nundik natorren ni, eta zer nahi zen, batez ere hori jotara naiz, eta maite dut itxasua, mendiare bai, baina itxasua izugarri, itxasua gabe ezin de bizi. Itxasu barik, ezke kresalbarik, kresala zoitzuta gauzenak, kresalbarik. Eta hor dator lehia, hor dator, hori jotarra izatian arrotasun hori, eta neraita dago. Eta zuraita dago. Zein da zuraita? Neraita dago, baborretik, laugarrena. Bat, bi, hiru, laugarrena, bai. Eta korta behor da bilela esan didate? Kortare hortxe do. Korta do, irugarrena. Baborretik, irugarrena. Bai, baborra da. Hau, handikan hasita, ze trainerua hola da, orduan,
patroia atzekaldi izango da, eta proa da gorako. Orduan, handikan hasita alde honetan laugarrena. Oso ondo. Eta aita ipatu duzu, ezta? Orduan, zuretzako aita erreferente bat izango da. Bai. Bueno, nire amare bai. Baina nire aita izan da netzako, bai. Pertsona da, eredu bat, bai kirolean, bai lanian, eta pertsona ezela batez ere. Duela urte batzuk, hiltzan 2011 garren urtean, baina egunero dekat. Buruan. Eta gaur da eguna, bueno, lasai. Ja, itzeitia dakat jakin, malkoa dira gabe, ja onartuta dekat, eta, bueno... Omenaldi txikitxo bat, egin diogu hemen. Oso polita argazkia, eta zutaz asko esaten da dena. Eta orain zer, izan duzu oso gustora zauzela. Bai, ni... Eta jarraituko duzula aldozunera arte. Ni oingoz ondo, no? Eta batzuk, badekat nire adina, ni konstiente naiz adina dekaten, baina ondo aurkitzen naiz, ez dekat gaixotasunik, ez dekat minik, honek dana balioit posik bizitzeko eta aske bizitzeko, eta esaten da ezela, ez dakal kuerpo aguantai. Hori da, aguanta arte. Badoko zure referenterik, eukiko da zure referente bat, zuretzako nor da zure referentea? Hombre, gaur egun Euskal Herrin, Oiana Kortazar, eta ikusi Oiana Kortazarek dekan maila, eta debai adina deka. Eta gero bestiak ez la bomba Nerea Milidia da. Nerea Milidia da una makina, eta ondikan nahi gelditzen zaizkit urte batzu beren aliatzeko, eta ilusioak ikusten jozu, eta posposik... Horrek norberari behin jarra ez. Bai, eta erki dago, eta esatezu, bira, bagia bi. Zelako emakume gogorrak eta Euskal Herrian? Euskal Herrin asko eta asko. Nik niri ezautzetelako, baina mundu guzti, arlo guztitan, bai kirolean eta kirolen ez tanende bai. Placer bat izan da zua, esan benegotia, boantxuzak uienporia, kaferi pestogu hartun, geure lekura bezen, eskerrik asko, benetan.